estrategia, bat duzu aukeran, bat duzu aukeran, besterik ezin bada, ostia bat eman, ostia bat eman. Gaurkoa zerraroa, azemidadia, azemidadia. Apaiz bat nekatzen den, lehenengo aldia, lehenengo aldia. Apaizak ja joan da, dauzka bai brilloak, dauzka brai brilloak, ta ondino zutik daude, bimonagioak, bimonagioak. Apaiza hemen dago, keja eta keja, keja eta keja, baina labat falta zait, pasatu baldeja. Horita lau eta horita iru. Sakeak horita lau, erestuak horita iru. Horita lau eta horita iru. Azina, la novia. Partida jauna. Sakiako eta bost errezuako eta iru. Beraz, Ariz Estruero eta John Beloki oita bost, Juan Joatza, Iñaki Fernandez eta John Estruero abadea, oita iru. Hemen sufritu du horma, hemen sufritu du horma. Egunez daude zareten bezain pelotari finta ona. Izan garaie, izan galtzaie, guztieri zoriona. Guztieri zoriona. Denak ondo jardun diran, taze publiko begiran, taze publiko begiran. Juan Jortainatik jarri nahi zuten, partida honetan gindan, entrenador. Ia zenbat bida egin dutue partida. Iakina maika arte, txapela berezar maite, txapela berezar maite. Lapurtarra eta bizkaitarra